bueno, eta tarte barri honegaz jarraitzeko, entzun duguz neska gaztien bizipenak, bai, amatasunetik be entzun duguz hilekoei buruzko bizipen batzuk. Andra gazbe ibili gara berbetan, eta oin ekarri dugu zuena gurera, haitzi beharko jo eta alaitza deitio. Eurek kartzelan bizi zen da bide hilekue, eta oneri buruz berbetako etorri die gaurkoen abadetxera. Hola neskak. Hola. Bai, gure gendun elkarrizketa hau sartu hemen gure tarte berri honetan, batez behar guk ez kinolako jakin honi buruz, ez dakit, lehenengo aldiz irakurri ginen Instagramien, eta iruditiakun hori. Jakiteko moduko gauza bat da, ezta? Hori da. Eta horretarako, pixkat hasiko gara berbetan, zelan bizitzen da hilekue kartzelan, ze desberdintasun ikusi duzuen kalien edo kartzelan zelan bizitzen den, zer aldozko zuen kontaua ber? Nik uste dut alde batetik igual kartzeliek kartzeliek alde onik badeko bat da asko sentitzen dozule zure buru, ez? Eta isolatute egotera kanpoko gauza askorengandik, zure gorputzeko zikluek, zure humoriek, zure gorputze bera eta aldaketak eta asko sentitzen dozu zela. Igual kontzientzia asko hartzen dugu, igual kalien gehiago dispersetan gara, gehiago distraitzen gara beste gauza askorekin, eta eta gorputzek erantzun egiten dugu bai. Egoera gogorrak dien momentuen gorputze katara jaiten dugu kanpora eta asko sentitzen dozu. Eta horren, asko ikesileike horri buruz. Horren alde horretatik, desberdina da, ze bizioso asko zure buruaz, eta zure gorputzaz. Eta bakar da dien bai, eta orduen, emoten dago igual, ez? Entzuteko, sentitzeko, ulertzeko, eta probetako, bai. Igual, ez? Gauza desberdinek edo, ez dakit. Eta gero niretzat igual dagoekon zerik desberdinena da, gu esate baterako Fleurin egon ginean, sasoiaretan bilusketak zarri egiten gainu zen. Eta bilusketak ezatu frantzesien bilusketa die gorputz osokuek bilusik gelditu bizara benetan. Eta hileroko dekosun momentuen oso violentu da kuleruek kendu eta aukitie zure konpresio odoloz beteta eta giltzarizek aratxe begitzen da. Edo tan pasadeko zunean, esaten dut zuenien kideek, gordeixu ondo kordeltxu ez, edo estantzen giltzarizek ikusten bada, oso zer deko zule hor, kendu arazi aldotzu, edo zer deko zun, edo momentu bortitz bat izan lehik horregaitik, orduen, da gauza bat, kalien, zuk biziozu zure geroku zure... Zaten, aldatu biote, hau edo ez dut aldatu bier, edo gaur tripako mina dekoaz, edo pixka baina han bapatien dekozu olako egoera bat, ez? Eta zu bizita batera soiez, eta bizitatik bueltan bilusketa bat eukingo duzu, eta zabaiz pentstan kordeltxu ondo gorde biozule, edo estantzien igual hori, eskulero bajatzen duzu zen, eukingo zule han zure konpresio odolez beteta, eta giltzarizek taka aratxe behitukotzo, eta oso diferente bizio gu hori, ez da. Igual batzuk lotza sentidu leikie, beste batzuk esaten dabia toma, hau da zure biarra, zeke. Baina oso intimo edan gauza bat, momentu hori gainera, beti lotza arazi oskuen momentu hori eta zikin sentiru arazi oskuen hori, batien dekozu aurrez aurre pertsona bat, eta hor bilustu bizara zentzu horretan be bai, ez? Orduen, nik uste hor bi gauza horrek dauzela batez be kaliegaz batera, kaliaz konparadozkero desberdinik egin. Bai, eta niretzako adibidez, kartzela ikusteko bez, ze zentzutan dan bortitza pertsonientzat, nire esperientzia gaitik, kartzelatu gintuen nien adibidez, segun nintzen 6 hilabete hileroko barik, hori gorputze reakzionetan dagoen moduela, eta jende askori entzun izan dut. Beste batzuk oso normal euki dabe, baina hori nik badakin neska askori gertatu izan jakila bapatien mosten jatzu, eta da hori ez, sentitzen zailako leku arrautz baten bapatien hori ez, jende arrotzan eskuetan, egoera gorpitz baten ez, eta hori, mutilek adibidez ez da bezolako gauzak bizi, eta gu bai. Eta, ze baliabide deko dauz kartzela, hileko aso zenien, zelan lortzen die baliabide hauek?
bueno, diru eukin eskero, batez be Frantzian ez da, erosi zenkez, ize edozein konpresa, tanpax eta kalien aurkio deldo zuzenak. Baina nik, gertatu izan jate, gurekin egondako preso arruntek eta dirurik estekienak, eta duen espetxiek emoten dutziela konpresak, behar konpresa bat, eskatu funtzionariari konpresak, eta pakete bat emon biherrien edo, badakigu, zemat egun iraun aldotzun, zemat behar duzu zen, konpresa bat emotie. Eta gogoratzen duen neska batek, kriston arazo eukizaben funtzionariokin, da azkenien zigor zigan bukatu zaben, horregaitik ez hau zuen, baina zelan emoten doztezu bat, eta enfrentau zan funtzionariari emon gehiago, besti pinilako nesesez, eta azkenien hori, amaitzen dau zigor ziegetan, konpresak behar da bezalako, ez? Gero han esate baterako, erosketak zerrenda itxi baten aukeratzen zoaz, eta horretan pasaketa uste dute egoten zila askotan, igual mota batekuek, ez? Danok ezkara bardinen, eta batzu biharta da superra eta beste biharta da bestia, baina, estandarizazio hori badago, ez? Horrek esaten dago, hemen badekozu, hau badekozu eta jazta, ez? Eta gero hori, tanpasak eta konprasak. Hori da, bi aukerak dauz bakarrik ez da. Gero koparen ani lortu naben ja berandua, zentralien eta irekiz jau dan leku baten, baina gero anekdota moduen, sartu ostien kajatxo baten poltzatxo barruen, polipolitia, eta jaso naben dana, kopia izen ezik. Eta, jaso naben, ez da barruen egon daulako plastikozko gauza bat, eta... Gizona zan, ale? Ez, andra bat zan gainen, hori zan kontue. Zan poltzatxo ez hartu biztiela, ez horren bado ez jakintasun bate itzela, eta azken bat tabu bat da, eta... Argi dau. Ni badakit, Ainoa gurekin mugikak, kontaute beste espetxe batzutan hori alaitzek izan dauenakin ez, egoten ziela, hori ez, konpresa mota bat, potoluenak, inork ez da uzela kalien erabiltzen, ez da loiteko ize, eta joen zuzendarian gana esatera, nik ez doaz honek erabiltzen, nahi dut beste batzuk, eta ez, horrek dekozuz eta gainera ezke jauta, Ainoa zuzendaria izaten, eraman zure emazteari, aberberak zer esaten da, baina hori, azkenien hori da ez alaitzek esaten dagoena, segun eta ze espetxe tokatzen jatzun eta ze predisposizio dekien igual lortzen dozu, ez da, azkenien kalien dekozun antzeko eukitzi edo berdine, baina beste leku askotan egia da dekozu hori eta konpondu behar zara, ez? Gero esate baterako ni esate baterako beti bakarrik egonaz ziegan, ez? Baina esate baterako ziega konpartidu behar badozu eta ez badagu zer hori bebai, ez? Azkenien komune konpartidu enbiozu, oso leku txikizek die, edo guk esate baterako kiroldek izen baizien gero dutxa eman komunek eta neska batzuk txarto pasatza bien, igual sartu oskoen zikintasunen zer horregatik, ez? Dutxatzen zabaizenien odola jausten aukiten badozu eta albokue entzat isen alda desagarradablie, eta igual ez dakit kalien jentiek zan egin daben piztinetako dutxetara joten bada, ez dakit, jentia zan bizi daben hori, ez? Baina han nik batzuk esatiena ez, naz dutxauko kirolein da gero, bestela odolpio bat urtetan jate eta karo, egon badean beste bost neska bebai, eta dano gara, zatozu, baina dano gara eta dano greku eta... eta kultura ezberdinetakoek, ez da? Zeratzuk, Rumaniarrak eta asko kuleruekin dutxetan die, eta emakumiek, azkenin guk esaten genuen, dano gara emakumiek, baina eurentzat hori ez, da, tabu bat, edo ez dakit. Hombre, dutxatzen azkenen oso intimue da, ez da bakarri biluzik zauzela, ez? Biluzik zauz, garritu barzara, eta, ez dakit, batzuk igual lasaiago egin arren, beste batzuk oso txarto pasatzen da, horrekin, eta kartzelik hori bai badeko, ez? Oso, hori, momentu batzutan, haman komunien bizi biosuz oso gauza intimuek dienak. Gero bestetik oso bakarrik bizi osuz bai beste momentu asko, baina badauz gero inposatutako gune batzuk eta hori da, ez? Ziegan tokatzen baiatzu beste pertsona batekin konpartitzera, ez teko zu intimidade hori, eta nik uste dut hori ez, batez be sartu dozkuen zer horrekin, lasai bizi badozu, nirek ezu deko, zudano deko ez da pasatzen ezer,
baina ez gaitu ezi, holan, ez da, eskuta hobidan gauza bat da, edo lotxaraz da zailo, eskenik pilo bat deket, eske desagradablie da, eske useine deko, eta bueno, useinena, ni benetan, koparekin demostraute da, ez dago, useinik, osea, useineko nada, Kompresie, eta pasari botaten dutzien kimiko horrek, bat-batien esaten duzu, ai bala, hostia, eta geniadez, bai uste dut, alde positibo ikustiarren, behitu ez, nik hasi nintzen erabiltzen igual, enokolako kalien dauzen perresinuek, jote man ez da taberna baten espotopetan lekurik aldatzeko do biarri, esatenaren, bueno, hemen ni nau, nire labagoaz, nire komunaz, eta nire ordutegizek oso murritzek dira azkenien, orduen hemen nau hona bueltauko naz barriro, gau pasa baten birotela eta topoko komunik hau aldatzeko, eta horra usartu nintzen, igual kalien pauso hori eikiega esau kostako, jaten, ez? Erabiltzen da, bai, eta han esan aben, bueno, hemen, eta gero lagunekin komentan bizitan eta esatozten, baina eske joan batzutan, eske gero bierra ez dakixu, ez dakiz arbestien. Aldatzeko edo. Bai, zaten batzutan, iskar puru apurtzeko. Eta komunea eta esteko zu, baina, bueno, sin más. Badauz teknikak. Bai. Niretzako dau besta gauza eta igual kalien berdin bizi da, baina mine deko zunien. Osa, Frantzian adibidez kartzeletan bageneko naukera gelditzeko ziegan, baina Espainian ez da holan. Espainian eukitzen modozuz berdin da 4 ordu patio tokatzen baiatzuz edo 8, behartute zauz patiora urtetzera. Eta nigoratze dut behin, hasiaten hilerokoen mine, baina mine, oza, azten jatzuzela hankak eta dana dardarak ezin duzula zutlik egon, eta ni esaten ati ezabaltzen hosti eta eske ezin dut urten. Oza, ez da ez dutela nahi, eske ezin dut urten, eta urten behar zara, eta ezin dutela, oza, azkenien etorri bihar kide bat, eta ni izen, holan, berari ebatute eta holan, eta urten behar zara, holan da, eta bueno, niri behin gertatu jate, baina ikusten dozuz askotan neskak, hori, badau jentie hilero guztietan pasatzen dagoela txarto. Claro, bai. Eta berdin jakie, oza da... Ez da konduen hartzen, ez da. Bai, eta kalien begia da behartute zauzela bierrera edo juten igual, baina ez dakit ikesten basoz, igual egun horretan ez dabiz klaseta, ez dakit, baina, oixe. Ez da bizkusarikan. Ez, argi dau. Eta mini eta holan kartzelan, zelan, aparte hori kontabozune baina anekdotie, zelan bizitzen da, pastillak eda sozer padeko zue, hobeto sentitzeko edo, adibidez aurreko egun nien komentetan guk erabiltzen daule, semilla duen sakue. Olako baliabideek eta holan badeko zuez, lortzen da zuez? A ber, egize da gure, Euskaldunon kasuen, azkenien hainbeste kide egon diela espetxien, pizkanaka gauzak lortzen joan diela eta orduan altxorra moduen gordetzen diela gauza batzu. Baina orokorrien espetxien pastillak emoten die, karameluek izango bazien lez, edo zertarako bai. Da, gero beste tratamentu batzu behar da osuz ez dutzu ez emongo, baina hori minentzako, loeiteko, antidepresiuek eta hori dana, da, lehengo galdetzotzuen aiegetan zareni medikuek, lo egiten dozu ez, holan da, orduen, bai, nik goratzot neska askogaz berbetan eta hori, ia minik eukin bari be, ohitura sartzen zabien relajante muskularra, ez dakizer, hilerokoen minentzako, minetzazan aluzitanti. Bai, osea, gu beti saiatzen garela ez, aguanta balot, ez dut hartuko ez, edo manzanilla bat hartuko, edo, osea, ez dakit ez, edo beru eipinita, bai, oso... Ni adidez kuriosuen jate ez dakite hemen Holanda, baina estatu frantzesien eskapio batek eukien implantie antikonzeptibu esartute ja, eta horrek asko murrizten dago hileroko, eta asko betzeukien hilerokorik. Orduen ez dakitzen pixkat kuriosu ez, erraman seksualak eukikien abe, debekatute dauen gauzi edan esote arretetan, ez dago espazio bat horretarako, nesken artien, ez dara orduan geldituko, orduen implante antikonzeptibuena namen oso ondo ulertzen, baina oso gehiagian hilerokorik ez eukiteko. Gaur egun ginekologuen moten da, antikonzeptibuek mine murrizteko, izaten da, bai. Eta gineatak kuriosu. Bai, de hecho, niri proposatu, ni egon nintzen nien hileroko bariketa eta gero hasi nintzen hileroko eukiten,
Osea, bueno, jeitxe aurretik, lehenengo proposatu hostien pastilla badala hormona bomba bat bajatzeko. Eta nik izaten baina igual bajatuko da bakarrik, ez? Igual denbora kontu da ba ez. Eta gero hori da, eukitzen oso min edo espadeko zurregularra segidu endi antikontzeptibue. Eta ez da broma bat hori hartzi, osea, badakigu eragiten daula gorputzen, baina erraztasun itzela hori moteko, eta suposatzeo kalien berdin edarra. Bai, hostien nik irregularra ekot eta reguletako. Ba. Ja, pake... Hori, eske gero suposatzen dauz gauza asko, hormonak afektetan da. Galdera zine bitzelak, bai. Claro, orduen, espada behinetan beharrezko edala, eske, ostras, ez? Ez dakit. Honi, benetan, bai. Bueno, nik uste dut oso interesgarri zedela, kontentan biziena. Ez dakit, deko zuen zuzer gehiago lan kontago edo zuena, bolan buruen edo... Ba... Lehen egon gara komentetan, zuka itziber zelan lortu zainoen kopa. Nik ez dut erabili niretzat, kide bat entzat izan zan, baina izkutuen sartu behar izan gendu. Bai, osea, kontu eda, hori komentau dauen alaitzek, segun eta ze espetxetan zauzen, igual baimena eskatut eta erraza lortzen di gauza, baina normalien mesondarretetan edo Espainian ise kartzela guztizetan, ze espetxe askotan Espainian isolamenduen eta egoten gara, da imposible lortzi orduen. Nire kasuen, aukera eukina bene kalera urtetzeko eta ise bukatu nabenien kondenia, eta, miatze hostien poltza, baina, hori, igual atien dagoenak, badaki zer dan edo, eta hau ez da arreskutsu eta lortu naben olan sartzi, baina bestela da, imposible, eta behitu zelako gauza txorrada badan, ez da? Eta zelan hori, zegaitik hartzen da arreskutsu moduen zer? Ez da arreskutsu edalako da, debekatute dauz gauza batzuk, eta iazta. Eta orduen ez dabe planteetan, gizartia aurrera behien egin, eta guk erabiltzen dugu gauza batzuk naturalak dienak edo, eta berdin, teknologiagaz berdin, baina espetxean, gelditu die, hori, 20. mendien, eta orduen ez da berberatzen, eta ziurren ez hemendik eta, ez dakit urte batzuetara, hori igual, lortuko da normaltasunez eukitzi espetxien, baina oraingoz ez. Bai. Bai, konpresak eta tanpogia gazgaratzen dira, eta jazta, ez da la bier koparik, baina. Bai, eta konpresa potoluenak badezpada, Tangagaz ondo. Bai, perfecto. Kompagina guztu ondo. Bueno, hori zen osan, izta. Eskerrik asko, oso interesgarri zen da, asko ikasi dugu. Eta eskerrik asko laixiarri ratian parte hartzia, eta atiak zabalik deko zeiz. Engo dugu beste tertuliatxo bat, eta hori ze, eskerrik asko.